Aupa kuadrilla, gu 10 urte eta igoan gara, DBH-lauko ekintzailetasuna ikasleak. Ekintzailetasuna aukerazko ikasle bat da guk hautatutakoa, eta bertan proiektu desberdinak egiten ari gara. Hirugarren hilabete honetan pentsatu dugu proiektu berri eta desberdin bat egitea. 26 ikasleek aldizkari bat sortzea eta bertan astero gai desberdinak aurkeztea erabaki dugu. Aldizkariaren izena TAP aldizkaria da, hau da, tontokeriak alde batera. Aste bakoitzean ale bat ateratzea pentsatu dugu. Alearen barruan hainbat esparru daude, adibidez, elkarrizketak, musikak, filmak, denbora pasak. Ale bakoitza kolore desberdinetan inprimatuta daude. Batzuk koloretan den argiago ikusteko eta beste batzuk txuri beltzean. Azken aste honetan aldizkariak saltzea erabaki dugu, koloretakoa 2 eurotan eta txuri beltzeko aldiz €1.50. Horretaz gain, gure bi editxok aurrera ateratzeko itxurapikoa.eus kanpaina bat egin dugu. Hau izan da dena. Hona hemen gure korreo elektronikoa, edozer behar baduzue, zelantzarik edo ale bat erosi nahi baduzue, gurekin kontaktatzeko.